Nik txikitan betidanik eukindot musikarako, beti erakarrita sentitu naiz. Ni liuratuta geratzen nintzen gitarristekin, gitarjolekin. Agian zuri ere gertatuko zaizu, ezta? Gitarrista rockeroekin, eta nik flipatu egiten nuen. Eta gurasoei, behin eta berriz, egon nintzen eurien atzetik. Gitarra bat nahi nuela, gitarra elektrikoa. Nik nahi nuen gitarra elektrikoa. Ikasturte hasieran Euskara Mintegi buruak ekarri zigun berria, esan zigun Nafar gobernuak programa berri bat abiatu nahi zuela eta musikariak eskolan izena zuela. Eta zenbagarren mailan ematea galdetu zigutenean, nik esku altxatu eta esan nuen laugarren mailan lantzea oso egokia izango litzatekeela, izan ere ahozko euskal literatura jorratu dugu lehenengo ebaluazio honetan. Alegia, baladekin hasi ginen, koplazarrak, maite kantuak, bertsolaritza, eta gero horiek guztiak landu ditugu literatur mugimenduekin, romantizismoa, poesia sozialarekin, hartara zalantzarik gabe oso egokia izan da. Nizan naiz eta kondena honen erruduna. 12 urterekin edo gutxi gora bera jaso nituen nire lehenengo eskolak, musika eskolak, gitarra eskolak, eta bertan ja lehenengo akordeak ikasi nituenean, 4, 5, 6 akorde ikasi nituenean, ikusi nuen kapaz nintzela sortzeko. Ustelen gezurra. Batzuetan sormena ez dakigu nondik etortzen den. Batzuetan nik gaur egun ere, igual batzuetan badaukat arratsalde librea, eta esatu dut, gaur kanta bat sortuko dut. Eta gero eta sortzen. Arratsalde osoan zaude hor gitarrarekin, eta ez ezer ateratzen. Eta beste batzuetan, igual lagun batekin zaude, edo konprak egiten ari zara, edo paseo baten zauz, eta badator, sormenaren puntu hori, tximista hori. Gehien harritu nahuena izan da, normalean ez dizkigutela adibide asko jartzen, eta gaur kontan adibideak izan dira nahiko garrantzitsuak izan direnak. Harriek launtxia lehereginda. Eta gero 20 piko urte nituenean esan nuen, dauzkat hemen, 2000 sasi kanta, hasiko naiz pizkat letra ipintzen. Eta 20 gutxi urterekin hasi nintzen idazten, baina gazteleraz. Ni euskalduna, bizkaitarra, baina gazteleraz idazten nuen. Eta lagunek esaten zidaten, Mikel, egin behar duzuna da, disko bat kaleratuz, dauzkazu hor, ez dakizen bat kanta gaina ondo daude, jenteak animatzen nuen, ondo daude kantak, eta zergaitik ez zara animatzen, zergaitik ez duzu disko bat kaleratzen. Eta nik ez nekien zergaitik, baina ez nuen nire burua ikusten disko bat kaleratzen kanta horiekin. Eta hasieran ez nekien zergaitik zen. Eta gerora konturatu nintzen, zen hizkuntza. Nuen ikusten nire burua eroso, gazteleraz, eszena baten, eszenatoki baten, gazteleraz abesten. Gaurko saioa bikaina izan da, Mikel Inun bikain aritu da, eta esango nuke ikasleak inoiz baino engantxatuagoak ikusi ditudala, gustora, gozatzen.